Kaixo, egapeko ikasle makalak. Bueno, esan izuen bezala, saiatuko gera PowerPoint baten oinarrizko jakintza ikasten. Horretarako, Microsoft Office, bueno, nik esplikatuko izuet Windows XP-erako, baina oso antzeko izango da bestetan, ordan Microsoft Office-etikan PowerPoint-eragoaz. Irekizaigu hau, eta ingo deguna da, ezabatu ingo ditugu bi horiek. Oso ondo. Letra bat sartzeko, Word art adibidez aukeratuko dugu. Eta hemen Kenzazpi jarriko dut. Kenzazpi. Behin jarrita, handitu dezaket, txikitu dezaket, mugitu dezaket, nahi dudan nahi dezaket. Bueno, hemen diapositiba honetan, ingo duguna da, aukeratuko diogu atzeko itxura bat. Eta adibidez, nik aukeratuko dut, ze kolore gehiago, kolore hause bera. Aceptar ematen diot, aplikara todo, eta mendikan aurrera diapo guztietan atzean hau ikusiko dugu. Nahi bali badut hau aldatu, kolorea aldatu nahi bali badiot, hemen ematen diot, koloreari, eta adibidez koloretxo hori. Oso ondo. Orain sartuko dugu argazki bat. Horretarako, nire aholkua da, Google-etikan imagenez jaisten jakingo dituzue, eta hemen esango dugu insertar imagen. Eta nundikan artxibotikan, gu dauzkagun argazkietatikan. Horretarako gure ordenagailuan dakigun tokira junberko genuke, eta nik hementxe dauzkat, eta hauxe aukeratuko dut. Bueno, hementxe daukagu. Lehen esan bezala, mugitu dezakegu, handitu dezakegu, hementxe utziko dugu. Eta orain sartuko dugu, beste oinarrizko ekintza, sartuko dugu kanta bat. Orduan, películas y sonidos era joan behar dugu. Sonido de archivo. Nora joango bera? Gordeta daukagun toki horretara, lehen aipatu bezala. Beraz, joango gara. Nik hementxe daukat. Utzi nezazu kanta. Automatikoki martxan jartzeko esango digu. Ikusten ez dute hemen ikonotxoa. Eta zer gertatzen da? Audio hau bakarrikan entzungo degula diapositiba honetan. Orduan, egingo deguna da, lehenengo diapoan sartu behar dezue. Bueno, informazioa sartzeko, egin dezakezuena da, hemen kuadro de texto hau aukeratu, eta iriki idazteko nahi duguna. Eta orduan, hor nahi duguna idatz dezakegu. Nahi izan ezkero letraren kolorea aldatu dezakegu ere mendikan. Adibidez, urdina nabalin badegu. Mendikan aurrera urdina aukeratuko genuke. Bueno, orain diapo berri bat, nueva diapositibari emango diogu, beste aukera da insertar nueva diapositiba ere. Baina, holaxe utziko dugu. Bigarren diapo honetan, ezabatuko dugu hori, eta orain, hemen ingo deguna da, bideoa sartuko dugu. Orduan, bideoa ez da erreza, eta orduan ingo deguna da, zuek neri elbidea emango dira zuek. Nola? Bueno, oso horreixa. Kenzazpiren bideoa sartu nahi badut, hemen YouTubeen, kopiatu berdia zue, hemengo elbide hau. Bai? Eta neri hau ematen badia zute, kopiar, eskubikoarekin kopiarri ematen badia zute, eta hemen, lehen esan dudan bezala, kuadro de texto bat, iriki, eta hor, eskubikoarekin pegarri ematen badiozue, gero nik sartuko dizuet. Ados? Baina jo dezagun zuek nahi dezutela kanta hori, bi edo hiru diapositiban tan entzun dadila nahi dezutela. Bueno, orduan, inbergo nukena da, presentazion, eta hemen gaude, presentación, eta efectos de animación. A ver, Diego. Ez.
presentación, personalizar, animazion iman behar diozu. Eta ikusten ez dutenez, hemen azaltzen zaigu kanta. Orduan, xaguaren eskuinekoarekin, eman behar diogu, opciones de efectos era. Eta hemen, esango diogu, gu nahi dugula, isiltzea, detener la reproducción, después de 2 diapositibas, edo 3, edo nahi ditugunak, dauzkagunak. Adibidez, 3 diapositibatan musika hori entzuten nahi balin badugu, horrela utziko genuke. Eta aceptarri eman genioke. Ze aukera dauzkagu hemen, beste, konfiguración de sonido. Nahi balin badugu, hor ikusi dugun ikonotxo hau ez dadila azaldu, hemen eman beharko genioke. Baina, orduan, modu honetara, esan dudan bezala, entzungo genuke. Ikus dezagun, zerra. Bueno, hemetxe daukagu. Bai? Bigarrena. Eta hauxe da guztia. Orduan, oso garrantzitsua, gordetzerakoan, leku batean karpeta bat sortu behar dugu, Ken zazpi izeneko adibidez, Ken zazpi, eta leku horretan gorde beharko genuke diapositiba hau, Ken zazpi rena, eta ahaztu gabe oso garrantzitsua, karpeta berean audioa ere gorde beharko genuke. Eta besterik ez, gero badakizute ikusteko hemen eman beharko geniokela, lehen induan bezala.